Ezer gutxi dakigu Etxeberriren bizitzaz. Ziburutar egiten du bere burua. Ziburun bertan egon zen erretore hil arte. Zekien guztia jesuitekin ikasi zuela esaten digu, ez ordea non. Etxeberri gizon ikasia zen, eskolatua, eta beti bere izenari itxatxia titulu hau zeraman. Doktor teologoa. Bere garaiko idazleek ere horrela deitzen zioten. Bere garaian ospetsua izan zen, oso jakintsua zelako. Ezagutzen dugun Ziburuko Joanes Etxeberriren lan guztia bertsotan dago. 3 libururen egile dugu. Manual Devotionezkoa, Noelak eta Elizara erabilteko liburua. 3 liburuotan, Eguberri kanta batzuk aparte, Etxeberrik kristau batek ezagutu behar dituen egiak erakusten ditu. Olerkien atala hasteko, Eguberri kanta bat irakurtzeko eskatuko diogu gure irakurleari. 4 lerroko ahapaldiak dira. Lerro bakoitzak 7 silaba dauzka, eta 2. eta 4. lerroek daramate errima. Entzun! O Eguberri gaua, bozkariozko gaua, alegratzen duzu bihotzean kristaua. Mundu guztia duzu zorionez betetzen, zergaitik baituzu salbatzailea ekartzen. Gau ilunean ez da ageri eguzkirik, honetan dakusagu mirakulu zilkirik. O gau desiratua, zuzia duzu piztu, zeinak mundu guztia behar baitu argitu. Argizariak dira bozkarioz dantzatzen, hoi baino dutela gehiago argitzen. Aingeru honak berriz hasi dira kantatzen, tristeak dituztela postera gonbidatzen. Errepikatzen dute, maniurez hartzainek, ardari lehiaz iardesten larrainek. Engadin mahastia gau honetan zen loratu, erroman oliozko iturburua sortu. Arrainak ere jauzi ziren pozezuretan, erbiak basoan eta hegaztiak airean. Gauza guztiak dire gau honetan pozten, oro bat egitera gaituzte gonbidatzen. Infernuko ostea ordean da tristetzen, haren zentzatzailea zergatik den sortzen. Idoloak aldaretan betan dira mututu, aztiek arrazoia miretxirik galdetu. Bertzerik ez diete deus ere iardetxi, aur batek dituela baizen isilarazi. Isildu behar zuten, guk ordainez kantatu, zorionean dela jainko semea sortu.